Peio txoferra. Soka jola divertigarri honetan. Jokalariak salto egin beharko dut ama, justu ere egin behar da. Soka barruan dagoenak 3 salto eman behar ditu. Eta saldian lere esaten duenean, makurtu egin behar da. Lero esatean, sokari ematen daudenak airean emango diote bira sokari. Abestiaren letra amaitzean, lere errepikatzen da hainbat aldiz. Sokan dagoenak salto egin beharko du jarraian, nekatu arte. Txoferra lere, galdetu zidan lere, ea nahi nuen lere.